Ez daki ze pasatzen dan, azken aldi hontan, jende hasi dela kantatzen sarritan. Bueno, Euskal Herria eskatuta! Ez daki zer pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen sarritan. Zerbait ikusteko adobi falta geratu frecuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 eskatu. Irratikoak antziren mititzen zuzenean paella janko zutela. Eta pitita sarri bere muturretan saltza zudela kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Sarri, sarri.